apunte eta lanen bilketa. Hau da, Euskal Herriko El Rincón del Vago. Izen hori gabe. Ze, klaro, proiektuak beste norabide bat dauka eta hori da ezberdintasun nagusiena. Zertarako planteatzen dugu apunte eta lanen bilketa? Bueno, arrazoi gehiago daude, baina printzipalak dira hau. Erreferentzialtasun handia lortzea eta erabilera oso handi bat. Hau da, jendeak ustea El Rincón del Vago esarako tokitara sartzari edo, edo zerbait horren antzeko zerbait bezala ulertzea eta behar duenan gauzak horra sartzea eta deskargatzea. Hori hasteko, gero beste izango litzateke, hori beste era bateko baliabidena, hau da jende batek esaten duena zuzenbideko aurkitu dan gauza bienak, ez dira batere kritikoak, no seke, baina testu hau dago oso duan bialiko zen naizitaz den apunte bat. Eta bestetik ere jasiko litzateke proiektuari sakontasun ideologikoago bat ematen. Oda, hori sartzen zarenan, zuk ikusten duzu, kilan ez solo una web apuntak biltzen dituena, baizik eta dela beste historia bat, ere kanpora begira ingo genuen lanera. Eta hirugarrena ja izango zen, astea gaizeatzen inguruan eduki kritiko eta euskalduna sortzen. Gero, pasatzea irakasgai zehatzak ikuspuntu horrekin material paralelo guztia eraikitzera, biltzera, euskaraz jartzera, bla. Eta orduan izatea irakasgai zehatz osoa ikuspuntu kritikoarekin garatzeko materialarekin. Ondoren ikasturte zehatzak eta gero karrera osoa. Eta horregatik da kolektibizatu.cc ere bai. Osa, delako dena lotuta jabetza kolektibo horrekin. Eta konkretuki daude simbolito ezberdinak duzula eskubidea zabaltzeko, kopiatzeko, hartzeko partek eta barre hor dagoen material guztiutik. Ere egokitu dezakezu, hori da jakin eraikuntza kolektiboaren partea. Izango zela, zuk hartu duzu bertatik lan bat jeitsi, moldatu eta berriro joiko.